Zein urtetan hasi zinen zu hortun, nekazaritzan? Ba, eskolea, itxine guenean, 14 urtegaz. Marketetik lehenengo, han bere bai, amak itxi zeuenean ta gero eskondute baena, senyora joan biharrien. Ta ba, gizonak bihar itxi zeuen talerrien, baina nik, ba, behiek eta. Hortun, eta behiek izan, bai, etxeko Andre? Bai, etxeko Andrea, eta ume bi. Zer mezu, bota gure diozu, nekazaritza munduan sartu nahi den edo hasi nahi den emakumei? Bueno, guztetan den badakia, nire ondo itxi aurrera. Aldea kontua, niri guztetan daz.